Ikaslea hemen dago, ikaslea ongi egoteko. Hau da, garapen psikologiko, pertsonala, soziala, akademikoa garatzeko inguruan gauden guztiak lan egin behar dugu. Orientatzaileok dugun, eskuartean dugun ardura, ikaragarria da, bai? Gu gara nolabait ikasleon ibilbide akademikoan trenbide luze bat, bai? Irakasleak, tutoreak ezinbestekoak dira, bere bide horretan, baina geltokiak dira. Gu izan beharko ginateke pixka bat erreferentea alde horretatik ibilbide guztian. Ikastolan sartzen direliken aurrak, txiki-txikitatik, gizarte honetan oraindik izugarrizko lan egiteko dago, markatua dagolakoz, gizartean markatua daude honiz gauza. Baina gu saiatzen gara ez berdintasun horretan, persona bezala lantzen, eta ez genero bezala, persona bezala. Persona oinarritzat hartuta, bakoitzak erabakitzen du, alde batera, bertzera edo erdian gelditu.